Astarlotzak eta bisitariak Derion igaroko dute gaua, Euskaltel Euskadiren kontzentrazio gunean. Bihar izango gara haiekin. Oraindik oilarrak ere lo. Bai. Bure bai, kasi. Bueno, ateri. Bisitariak egingo ditu gaur Astarlotzarentzat taxi gidari lanak. Honezkero konturatuak izango zarete, Astarlotzak maleta bakarra darama. Euskaltel Euskadiko txirrindulariek baliza bana edo bina eramaten dute gehienez aireportura. Gainontzeko ekipajea autobusetan doa. Bueno, ni ezin joango naiz ala. Pare bat egun lehenago, taldearen bi autobus abiatzen dira lasterketa tokira. Txirrindulariak lasterketaz lasterketa leku aldatzeko da autobusetako bat. Eta bizikleta zein gainontzeko materiala garraiatzeko bestea. Eta mekanikoak eta? Horiek kamioian da autobusen ateratzen dira 2 egun lehenago, gu iristerako denak jan egoteko. Egun on, mutilak! Egun on, bai. Ze ordu dira hauek? Bueno, zuek ere ez zarete ohituak egongo ordu hauetan, ala? Ez, ez, ni ez behintzat. Hau ez dakit. Ez da gure. Nora zoazte? Orain Munich eta gero Belgikara, ez? Eskala Munich. Zu despistatu hutsa zara. Ez al zenidan esan Bruselara joan behar zenutela. Bai. Aurrena Munichea goazela bai, eta gero, ba, bueno. Belgikara goazela badakit behintzat, eh? Belgika ez, Holanda. Bueno, Holandan karrera, baina hotela eta Belgikan dugu. Bueno, eta han zenbat egunetarako zoazte? Ba, azkenean, bueno, Mikel eta ni 16 egun, eta besteok bakarrik hiru lasterketa aste bat edo. Bai, pixka gehiago, 8, 9 egun. Bai, Eta zuek 2 asterako orduan. Bai, aurrena Belgikan egongo gara aste bete, guzti hauekin, eta gero hurrengo astean Suitzara joango gara Igor ni eta Roman. Eta han beste bost taldekiderekin elkartuko gara Suitzako Romandiako itzulia korritzeko. Bueno, fakturatu gabeko maleta dezente ikusten dut hemen. Ze eramaten duzue hor? Zapatilak, batez ere garrantzitsuena guretzako bizikletan ibiltzeko zapatilak dira, oso pertsonalak direlako. Ba, pixka bat pedalarekin, ba, bueno, fijazio moduko bat ematen dugu. Eta, bueno, hori galdu ezkero, ba, nahiko larria litzake. Eta arropak eta bai maleta handian eramaten ditugula, baina maleta txiki honetan gutxin gutxienez zapatilak bai. Bueno, zuek lo nola egiten duzue? Esate baterako geletan binaka jartzen zaituztete, anaiak zuek beti elkarrekin? Ba ez, lehenengo aldia. Oraintxe aurreneko aldia. Bai. Ah, bai, eh? Lehenengo aldia, batea jartzeko. Esaten digu etxen nahiko eten gala batea eta hemen ba, aparte. Ara? Jartzen digu beti. Hori zergatik da? Taldean gehiago integratu daitezen edo? Bai, normalien danak nahastu eitzen doguz eta bueno, azkenien ba ikusi bida bakoitzaren personalitatea ba ikusten da, ba hori, ba, bikote onak egiteko eta euren artean ba ondo konpontzeko. Aurten zer Igor? Bueno, denboraldia luzea da, oraindik gelditzen dira hiru handiak batez ere, eta horretan beti ondo ibili gara eta horrekin gogoekin, ez? Baina bueno, orain daukagun lasterketa hauek oso importanteak dira, irabaztea oso zaila da, ze maila oso altua dago, baina azkenean ba hori, ondo egotea hor aurrean, lehian eta ea lortzen dugun ba, postu onenen artean egotea. Bueno, taldea dezente aldatu da, itxura aldaketa dezentea izan du, kritikak ere badira, ez ote duen taldeak espiritua galduko, ez dago horren arriskurik? Ez dut pentsetan, ez da, ez azkenien, betxo, hemen gauzen danok euskaldune gara, eta bueno, nik uste dut, ba taldean nahiz eta estranjeroak egon talde barruan, nik uste dut lehengo taldea dela, eta bueno, ez dugu guk igerri talde barruen holako aldaketarik. Ari dira integratzen? Bai, hitz gutxi batzuk botatzen ditut, ez euskeraz, ja, egun on da eskerrik asko eta holakoak, eta, bueno, poztekoa da, ez, kanpotik etortzen den, ba, bueno, atzerritar bat pixkat esfortzu txiki hori egitea. Beno, eta Mikel, Eskerrik asko bi egun hauetan izan duzun pazientziagatik. Eskerrik asko zuei. <laughs> Eta Hurrengo arte. Ondo izan, eskuminak. Hurren arte kuadrilla. Venga ba. Aio, ondo izan. Euskaltel Euskadik lasterketa ugari ditu zain Europako bazterretan. Baita Mikel Astarlotzak ere. Tartean, bere ametsetako tourra. Mikel Astarlotza. Bizitzaren pendizi gogorrenetan ere,.